Ikasita lan, sartu orduak zure logelan. Ez izan denborarik zure gauzetan pentsatzeko eta egiteko plan bat bizen batetan. Kapitalismoaren mesedetan, esklabu izatearen kondenan, bizi osoa hipotekaren menpekotasunean. Ta zurekin beste milaka gaude, inorrez da bizitza baten epaile, esklabutzaren bermatzaile direnei. Hau da gure protesta zuentzako festa, sistemaren interesa eza, gezurretan ibiltzeko babesa, dena esplota gaitezan. Gazteak migrazioan, isilik geratu lana bila joan, gurasoen urruntasunetik, etorkizuna dugu jokoan. Apostu jokoak, drogaren basoak, aktibotasuna zapaldu nahian kendu nahi dizkiguten egoak. Emakumeroa, ez izan gaiztoa, kasu eginta ez azerretu jarraitu zure estiloa. Gizarte hau esnatuko bagenu, prekarietatea ez litzateke tabu, ez litzateke tabu, ez litzateke. Ikasita lan, sartu orduak zure logelan, ez izan denborarik zure gauzetan pentsatzeko eta egiteko plan bat bizen batetan. Kapitalismoaren mesedetan, esklabu izatearen kondenan, bizi osoa hipotekaren menpekotasunean. PNV Iberdrola, El Corte Inglés Ibex 35, haien guztien politikak egiten gaituzte esklabo. Haientzat diru gehiago, zapalduak berriz berago, bizi proiektu bat dugu, obeditzea zarago. Ta zurekin beste milaka gaude, inorrez da bizitza baten epaile, esklabutzaren bermatzaile direnei. Ikasita lan, ikasita lan, sartu orduak zure logelan.